Eneko betik gora hasita, hemen beheko solairen upategia dauzkagu. Hau zer da, Zurmendiren arima osagarri bat? Bai, bello, ariman zati handi beda, ez da, bertan hasi zen proiektua. Jatetxea izin aurretik ja txakolin bodegi bazen, ez da, ideia orokorrien gero, joen ziren gehituten apurke beste proiektu guztiak. Abia puntua hau izan zen orduan, proiektuaren abia puntua. Hau izan zen. Eta nolatan edo... Bueno, osabak, gorgakuk izaben buruen sektorea hau egutzi bai, da hemendik puntu txiki honetatik, gero hasi ginen ja beste guztitzen pentsetan bai, ez da? Zu ordurako ja sukaldaritza ikasten hasi ginen? Bai, ala nien ebien bai, ja proiektuak buruari bueltak ematen, ze proiektu ingo neuken da sekula neuen pentseu olako proiektu beti izango zenik azkenien. Mastia gainera Zornotza aldean dauzkazue etxanon, ez? Ingurumen guztizen daukauze mastisek, eta guztetan jakuna da, beti esaten dugu, gastronomia gure hizkuntza unibertsala dela, ez da? Eta berak hitz egiten dauela, nortzu garen, non bizi garen, nora joan nahi dugun, eta kanpotik jente asko datorren nien bebai, jakin daietela bebai, gure ardaue behiteko gaitasune baukula, ez? Txakolin hori probatuko deu, gutxinez ona edo txarra dan esateko? Ederra da, benetan. Oan esango izuteneko, txakolina. Ona, oso ona, ederra, zer dan? Ederra eta oso ona, ikusiko. Bai? Bai. Gustora zaude izaten nahi dan harrerakin? Oso gustora, oso posik. Bai. Gainera, gurea sentitzen den zeo zer azkenien, doble gusto, ez, azkenien. Suabe-suabea da? Bai, gainera kuperatik, oraindik prozesuan gaude, porque hau irai inguruan jasotzen diren matz guztiak. Bai. Txakolina egiten jartzen da, maseratu, prentzatu eta bar. Eta, ja, datorren otzailerako gutxi gora bera ja, enboteiatu egingo dugu, eta listo izango da. Otsariako listo goten da. Bai, otzailean. Eta batipate Bizkaian saltzen dezue. Bai, normalean, bai, Bizkaian. Gero, suberte bat daukagu, ez? Kanpotik jente asko etortzen zaigu jatetxera ere bai, eta, horrek ematen du aukera... Dastatzeko aukera aukate. Baina, badakit daukazuela txakolin mota bat, bereziki eta bakarrik jatetxean saltzen dezu. Bai. Hau da, botila, eta... Ze berezia botila baita ere ez, eta diseinua? Bai, diseinua, pixkat manteltxo bat, bere ardo txantxakin, pixkat hori gastronomia eta ardoa ere nahazteko itxurean. Eta jatetxean bakarri daukagu, eta kupaz berezi bat da, Joserra enologarekin egindako kupaz bat da, berak gure guztuako ondo ezagutzen ditu. Eta nola indezue? Eta, 60 kupel desberdin dauzkagu bodegan, eta kupaz izaten da, kupel desberdinetatik hartu, guri matiz edo gauz desberdinak dituzten txakolinak, eta gurea personalizatzea da pixka bat, ez da? Da, gauz berezi bat irten zaigu. Beste gauza bat eneko, hau zer da? Hau alabaren izena, hola jarri diote, bai. Ez da gure gauza izan, Joserrak bera jarri zion alabaren izena, eta... Kupelari. Bai, hola sentitzen dugu, gure ardoa, gure produktua, gure alaba, hasi que, komparatiba hor dago. Eneko, 2012 urte garrantzitsua izan da zuentzat, ez bakarrik hirugarren izarra lortu duzulako, edo lortu berri duzulako, kontzeptu berri bat jarri duzuen martxan. Bai. Preta-porter, hori orain arte modan eta hola entzuten zen, ez? Bai, baina, azkenien antzekotasun bat daukate hitzetan, ez da? Nola, goi mailako jostunak izaten diren da beste sekzio batzuk egiten dituzten preta-porterrekin, kontzeptu horrekin ere guk lehen hemen gastronomikoa geneukan, eta egin duguna da, aldatu, gastronomikoa txoko berrira eraman dugu. Gero ikusiko dugu txoko berri. Eta bertan, joguna da, preta-porterra, ez? Eta zer da preta-porterra? Azkenian, proiektu dinamiko bat da, jendeak badakigu askotan, ez da euskala egunero orduak gastronomiko baten egoteko eta bar, da orduan pentsatu gendu, amoldatu inbar gara eta proiektu dinamiko bat egin beharko dugu. Beraiek askar jan dezaten, baina ondo, era on batean. Eta askar baino gehiago, era dinamiko batean, ez da? Beste green bat ere badauka, da nik 35 urte dauzkat, eta urte asko geratzen zaizkit oraindik kontan jarduteko. Orduan pentsatu genduna da, jende gaztia ere engantzatu beharra daukagula, ez da? Gero datozen urtietan bebai, arrobia sortzea moduen, ez da? Orduan,
Pentsa bendu, bueno, bain behar dugu zeu zer, jendiek erakarteko, presio aldetik oso ondo dago 35 eurotan, eta goi mailako sukaldea jaten da bertan bai, baina era oso dinamiko baten esaten egon moduen, porque betu adibidez Edurne eta Joseba dauzkagu hor bierrien, jende oso gaztea, bereiek ez dute bakarrik sukaldatzen, zerbitzatu ere egiten dituzte, ezta? Azkenean, era oso informal batean kalitatea emateko proiektu dago. Sukaldaritza nolabait herritarrei gerturatu. Hori da, herritarrei eta bai, lanean buru belarri dabiltzatenak eta denbora asko ez dutenak izaten ere, kalidadez janditzaten proiektu hau egin gendun, ezta? Da egunero, beraiek edo merkatuak zer izan, hori eskaintzen dute. Menu aldatzen da egunero. Hori da, egunero, menu bat izaten da, gero gauz divertigarri ugari ere egiten dituzte, ezta? Adainotu dinamiko da, porque gero bertan azken burukoak eta hor jartzen dituzte, karro guztian mugitzen dute, jendea oso ondo pasatzen du. Elkarrezketa ikusten nahi dan edo seguro konturatu dala zuk zure lanarekin eneko disfrutatu iten dezula. Ezakit betidanik argi izan dezune sukaldari izena izen dula edo zalantza? Ez, 15 urteaz hasi nintzen sukaldari mundu hontan, eta ez dakit batzutan pentsetan dut kasualidadia izin zala, eta beste batzutan pentsetan dut etxien, beti mai inguruen gauz ederrenakan bizite izaten dira, eta umetatik beti ukiot girrine familia egoteko maien, haiek aitu, haien gandik ikasi, eta momentu plazenteroenak edo ederrenakan izin diaz beti. Eta orduen nik uste dut lotura horien gatik edo baleikela bebai nik girrin hori eukiti bai, ez da? Kasualidadea kasuetzen izango orduan, edo? Ez dakit, uste dut baita gure edukazioaren barne ere ondala, ez da, maian disfrutatzea, eta Euskaldunok azkenean mai artean egiten ditu ospakizun eta ospakizun ez diren guztiak, ez da? Eta non ikasten duen, Eneko? Leioako Ostalabitza eskolan ikasi nauen, hori 15 urtekin hasi nintzen, gazte-gazte, eta bueno, gero... Eta gero etorri da beste guztia. Bai, hori da.